Neure burua zauritzen ari naizela sarritan pentsatzu izan dut. Neure buruaz beste egiten. Saiatu ere, egin izan naiz, baina ez dut lortu. Ez naiz horretarako gai izan. Horrekin ere, zigortzen dut neure burua. Ez bai naiz horretarako ere gauza. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Autolesioak eta suizidioa. Hemen txegera, gure podcastean, nerabeen garrasian eta gaurko garrasi handi bati jarri nahi diogu arreta eta dia autolesioak eta suizidioa. Hasiera emateko, Telmo, autolesioak zer dira? Bai, autolesioak azkenean definitu ditzazkegu ez, erregulazio emozionaleko metodo disfuntzionalak bezala, bai, hemen kontu zibili berga, printzipioz ez dira autolitikoak, bai, baizik eta antxolitikoak, ez zentzutan ulertu hau, nolabait, pertsona batek emozio zailak, ez, intentsitate oso altuan bizitzen dituenean, nolabait jasangaitzak bihurtzen direnean, sentitzen du hauetatik deskonektatzeko behar handi bat. Eta batzuek, behintzat, jotzen dute autolesioetara, alegia, min emozional hori, min fisiko horren bitartez ordezkatzera. Eta hortik, datoz neurri handi baten, autolesioak, ez? Nolabait, esan bezala, metodo antxolitiko modura kokatzen dute zentzu horretan. Bai, alaxe da, ez? Hau ulertu barra daukaguna da, barrukaldeko min hori, ez? Min emozionala aina handia danean, ezin dugu hori kudeatu, ezin dugu jasan, eta orduan zer egin behar dugu. Fisikoki beste zauri bat egiten dugu, hori jasangarriago izateko, ez? Eta ez zuk esan dezu bezala ansiolitiko modura da, ez? Hori, ezin dut kudeatu, guazen hau modu batera, ez? Beste modu batera baretzea. Baitu ze hitz egiten arian, Telmo? Eta jendea pixkat ulertzeko ere, ez? Gaur egun autolesioak asko entzuten ditugu, 80ko hamarkadan heroina izan zen, ez? Puntu batean jende asko erortzen zen lekua, eta hori ansiolitiko modura ere bazen, ez? Min hori tapatzeko, gero 2000 hamarkadan bai egonda elikadura nahasmenaren igoera handi bat, eta horre ere bazan modu batera, ez? Min emozional guzti hori kudeatu ahal izateko eramaten gaitu jokabidea, eta gaur egun igoera hau autolesio hauetan izan da. Bai, nolabait testu inguru soziokulturalari lotuta, bideratzen da modu batera edo bestera, min emozional lasgarri hori, ez? Eta kauza anitzak izan ditzazke atzetik, ez? Izan daiteke nolabaiteko jasarpen bat, edo ziber jasarpena, sexu abusoak, berdinen artekoak, baina baita familia barnekoak. Bai, tordatu garrantzitsua eman dezu, Telmo, zeguk uste dugu gauza hauek gertatzen ez diela, eta gauza hauek askotan gertatzen dira. Zoritxarrez, eta edo izan daitezke min fisikoaren inguruko irainak eta bestelakoak, ez? Kontua da, nolabait hauteman dala, ez? Baliabide eta herramienta emozional eza, ez? Edo, urria min emozional guzti hauei aurre egiteko. Eta baliabiderik aurkitzen garenean, ez? Min emozional guzti hauei aurre egiteko, geroz eta zabalduago dago nolabaiteko larritasun eta etxipen sentimendua sentitzea, ez? Eta etxaikortasun sentimendu bat baita ere. Gure burarekiko eta horrek garamatza pixkanaka isolamendu batera, eta zoritxarrez irtenbide disfuntzional hauek aurrera eramatera autolesioak adibidez, ez da maitane. Hor, agian, interesgarria izango litzateke jakitea, nondik etor daitezken baliabide eza edo urri hauek pertsona batengan, ez? Bai, lehengoa, eta oso garrantzitsua dana, emozioen legitimizazioa. Badaude, guk gizartean deitzen diegun emozio, negatibo, hoiek ez daude ez emozio negatibo, ez positiboa. Adaptatiboak. Bai, erabat, eta batzut die erosoagoak eta bestatzut deserosoagoak. Eta deserosoak dienak oso famatxarra jarri diegu, eta orduan norbaitek edo asarrea, amorrua, sufrimendua handi bat, tristura, guzti horiei ez dieku bere lekua eman. Eta fama txarra dute, eta ez balimadia legitimizatzen, nunbaitetik aterako dia. Ezin dia ez atera, eta hau, behin baino gehiagotan esan dugu, Telmo. Orduan, joera, korputza badauka joera bat, hori atera beharra daukala. Orduan, legitimidade hori ez balimadio gumaten, pertsona hori baliabide gabe gelitzen da, sentitzen duen guzti hori ateratzeko. Hori da, momentukoa kudeatzen ikasi behar. Era bat, eta
fama txarrori kendu, emozioiei, eta utzi nik hori bizitzen. Baina, karo, ni autokuestionatzen hasten balima naiz, hori sentitzen dutelako, adibidez, irudi violento bat balima daukat nere buruan, edo pentsamendu violento bat balima daukat, hasten balima naiz pentsatzen, orduan pertsona txarra naiz, ez? Hortik etorri daiteke gero etxaitasun hori gure buruarekiko, eta isolatzera ematen zaituna, zu monstro antzeko batera ikusten zelako, ze ez da legitimizatzen pertsona bezala hori sentitzea. Hortikan aratago junda ere, burbuia emozionala, ez? Gu badaukagu beste podcast oso bat, horri buruz hitz egiten duna, eta hor, uzten ditugu gaur egungo gazte asko, patogenotik erabat kanpo, eta bizitzak patogeno asko ditu. Eta kontaktu hori ez balima daukate oso arriskutsua bihurtu daiteke. Beharrezkoa den tolerantzia hori, frustrazia horrekiko garatu beharra, erresilientzia, ez? Momentukoa bizitza eki nahi badeu, gero etorriko da, nahi ez dugun hori, dimentsio oso altu hago baten. Bai, hemen berriro ere, ez dugu nahi gure gazteek sufritzea, baina sufrimenduak entzen badiagu bizietatik, gehiago sufrituko dute. Dun sufrimenduarekiko, erresilientzia hori, ez? Egoera deserosoen aurrean nik erantzun bat jakitea. Baina momentu horietan ez dago erantzun bat emateko gaitasun hori. Ez daukate sistema immunea, ez? Guztiz garatuta hori erantzuteko. Eta ez da hori bakarrik. Gaur egun naiz eta behitu hemen itzagiten aigea mikrofonoak ditugu jendeak entzuten du, bai horrendik tabua handia da, eta laguntza eskatzea ikaragarri kostatzen daten. Bai, askotan, hau da de puntxu modura, ez, ikusten da, eta hain zuzen justu kontrakoa, ez, ausardia gehien eskatzen duen ekintza da laguntza eskatzea, laguntza emozionala, eta hortan gizonezkoek, asko dugula, hausnartzeke, ez, gero ikusiko ditugu datuak, baina asko ikaragarri kostatzen zaigu laguntza eskatzea, batez ere laguntza emozionala denean. Bai, beste laguntza mota batzuk igual agian ja ulertu dugu, ez? Fisikoarekin zerikusia daukana ulertu dugu, baina barne eta ez, barne mundu emozional guzti horrekin, oraindik ez, eta ez dugu laguntza eskatzen. Eta eskatzen dugu batzuetan, mina, oso mina danean, ez? Eta askotan, ondo gaudenen ere, gure osasun mentala eta emozionala handu dezakegu, baina oraindik ez daukago ohitura. Normalean arazo bat azaldu behar du, guk gure barne garapena egiteko. Eta nik uste hor datorrela aldaketa, ez? Pixka bat, aurretik anastea, ez? Prebentzio modura. Eta inoiz ez dela berandu laguntza eskatzeko, eta noski, esaten ari balima gara laguntza eskatzeko, norbait izan behar dugu, ez? Entzute aktibo hori presente egon beharko luke, ez da? Bai, eta beste faktoretako bat ere bada, ez? Disiplina, zer dan lana, gauza batzuetatik pasatu barra daukagula, dena erosoa ez dala, momentu askotan nahiko dugula gauza batzu pasatzen eta beste batzuk gertatzen zaizkigu, orduan fantasia eta ilusioiek min egin dezakete gure bizitzen. Erabat, hor da beste herramienta bat, ez? Ez da, suizidearen kontra ere lagungarria dena, desregulazio emozional momentu horretan, ez? Dena ilun ikusten duzu momentu horretan logikare aplikatu behar dugu. Zuk, esfortzua, ez? Da, disiplina duen pertsona bat, eta bati edo asko saiatu den pertsona bati barkatuko zenioke, ez da? Hemen antzeko zerbait gertatzen da. Esfortzu hori dugunean, disiplina hori, eta saiatu garenean, gure burua barkatzeko aukera gehiago ditu. Bai, erabat, eta hau da, gakoa, gure burua barkatu, ez? Momentu horietan ikaragarrizko sufrimenduak horrek hartzen du, gehiena da erruduntasun eta zama izatearen hori. Esfortzuan, arreta jarri sarian, baino gehiago, ezta? Eta hemen, balen, eta tonuan hierreko duzu bezala, gai oso garrantzitsua da, ze autolesioak, ideazio suizidarekin bat egiten dutenean, bada ditugun bi baliabide garrantzitsuenak suizidio saiakera bat aurre ikusteko. Alegia, pertsona batek autolesioak egiten dituena, nolabait helarazten badu edo pentsamendu suizidak garatzen balima ditu, bostetik batek saiakera bat egingo du. Bostetik batek esan dezu, Telmo? Azkar esatea. Bai. Alegia, autolesioak egiten duen pertsona batek, adierazten du argi eta garbi, min mental, emozional, intentsitate oso altu baten baitan bizi dela. Baina, askotan hori ez da, nahikoa, suizidio saiakera bat egiteko, ez? Jende askok bizi du min emozional intentsitate altu hau, baina ez du irtenbide bezala ikusten suizidioa bera. Zergatik, pieza garrantzitsu baten faltan daudelako. Eta zein da, bizitzarekiko ditugun erroak, motiboak. Galdera ondorengoa da. Nire bizitzareko loturak, motiboak edo sustraiak, min emozional hau baino sendoagoak aldira. Baiezko balin bada erantzuna toleratuko du. Baina ezezko balin bada arrisku larrian gaude. Bai, hor badago beste galdera bat askotan dala, ez? Bizitzari utzi edo sufritzeari utzi. Ez? Eta bizitzari utzi aukeraketa hori egiten dugunean da,
baina bizitzarekiko lotura hori ez daukagulako. Eta bizitzarekiko lotura hori esaten dagunean, gukonturatu bargea zuaitz moduko bat bezala, ez? Zuaitz batek nosketorriko zaizkiola, ez? Tsunamiak, hurakanak, etorriko dia ize bolada, mental txarrak, baino sustraiak sendo bali maditu errexagoa da, ez? Baina ni sustraia sendo ez bali maditut, zer gertatuko zaio haize bolada handi batekin zuaitzari. Egan aterako da. Alaxi da. Orduan, hemen ze garrantzia, ez? Eta sustraiak esaten dagunean, Telmo, entzuten edo ikusten gaituenak ulertzeko pixka bat esan daguna da, nunbaiten parte sentitu. Izan, gure auzoaren parte, ikasgelaren parte, kiroltaldearen parte, hor badugu zer landu, ez? Nolabait tribu kohesio hori galtzen ari da gizartean, eta hori galtzen ari garen neurrian, galtzen ari gara gure bizitzarekiko loturak, ez? Bai, arkitektura soziala, ze garrantzia daukan. Hemen esaten dugu beti norbanakoa, eta arkitektura soziala, gu arkitektura soziala hortatik kanpo gelditzen magea, arrisko handia daukagu, kanpo hortan, bizitzak ja logika bat izateri uzten du, motibo bat izateri. Gure motivazioak egunero bultzatzen gaituenak, ez? O etikan altxa eta zerbait egiteak da, gu zerbaiten parte eta zerbait eman dezakegulako. Ez? Guk euri, pertsona bezala, baina gu ematen nahian ere bestei eman dezakegu. Eta hau, gertatzen ez danean, hemen datorre txipen hori, ez? Eta sentitza, nik hemen ja ez daukat ezer gehiago egiteko. Orduan begiratu berriro ere arkitektura sozialan hortan barne sartzearen garrantzia, ez? Bizitzan barne sentitzeko. Hori, ondo errotuta egotea, behar ditugu arrazoiak bizitzeko, albezain beste, zema eta gehiago hobeto eta gure txikiei hauek garatzen lagundu behar dieu. Barne motivazioak, Telmo, hemen gogoratu mogiarazten gaituna da bakoitzak gure barne motivazio hori aurkitzea, eta askotan, hau da kostatzen zaiguna, da bakoitzanak bereak dia, Ez da gero arkitektura sozialan txertatu, baino gureak izan bardia. Bai, eta azken kontu bat jorratzeko, azpimarra nahiko genuke jarri, ez konfunditzea, ez, buru gaixotasuna eta suizidioa, ez. Azkenean, bai, buru gaixotasuna izatea arrisku faktore garrantzitsu bat izan daiteke, eta da, bai, baina kondukta suizida ez da gaixotasun bat. Da, jokabide bat. Eta jokabide bat, nola jokatu jokabide hori, pertsona bat, den guztiarekin genetikoki bere bizipenak, eta esperientziak eta bestelakoak, dan guzti horrekin, ez, testu inguru mingarri baten aurrean, ematen dion irtenbiderik beretzako dagoen bakarra, ez? Eta hau, nolabait esperantzatxua da, zergatik. Ze egia da batzutan ezin dugula testu inguru hori aldatu. Baina pertsona horrek, ez, ikusten badu, baliabide desberdina daudela, min hori bestela kudeatzeko, eta suizidioa ez dela irtenbidea, inoiz ez da irtenbidea, bai, hor aldatu daiteke. Lagundu, diezaiokegu pertsona batei, garapen hori ematen, ez, tresna baliabide desberdinez hornitzen, testu inguru mingarri horrei bestelako erantzun bat eman alizateko. Eta hori egiten denean, suizidio zaiak eroiek, eta ideazio suizida joan egiten da, pixkanaka. Orduan, gure, abia puntua hori izango litzateke, bai saiatu testu inguru mingarri hori aldatzen joatea, ez? Baina ezin den neurrian, bestean, banakakoari, ez? Arratza hor jarri, eta lagundu ze eraginkorra izan daiteke. Gure bigarrengo pildora salto egin aurretik, Maitane, agian laguntze horretan, ez? Horrelako pertsona batei laguntzerakoan interesgarri izango litzateke, nolabait beraien sufrimenduen hainbat ezaugarri ezagutzea. Eta hor, lau erpin edo puntxu ditugu, ez da? Sufrimendu honek lau erpin ditu. Lehengoa, hitz egiten ari gea, barnean dagon min emozional eta mentala, nik uste ez daukula ez da imaginatu ere egiten, ze min dagoen hor barruan. Hori lehengo erpin bezala. Bigarrena da, etxipena. Indefentsio ikasia, askotan esan duguna, nik egiten detena, ez du importa du, baina momentu hortan bere pertzepzioa da ezin duela ez erregin momentu horren aurrean. Askotan larazten dute, karga bat naiz, sama bat naiz pertsona hauentzat, hobeto daude, askotan salto egiten duna, ez? Hobeto egongo ja, ni gabe. Jendeak askotan esaten dunean ez, egoistak eta justo zama sentsazio handia egoten da, eta ez da bakarrin ere sufrimenduak kendu, eske maite ditutenei ere sufrimenduak kendu nahi diet, eta hor, zama sentsazio esan dezu, 3. erpin bezala da, eta hemen entzungo dugu, gutun bat irakurriko dugu, Virginia Woolfek berak idatzitako eskutitzan, bere suizidio momentuan. Ez dira gu bezain zoriontu izan diren beste bi pertsona egongo. Gaixotasun hau agertu zen arte.
Ezin dut gehiago borrokatu. Zure bizitza hondatzen ari naiz. Ni ez banengo lan egin ahal izango zenuke. Ez naiz honetan behar bezala idazteko gauza ere. Ezin dut irakurri. Nire bizitzako zoriontasun guztia zor dizudala esan nahi dizut. Ezin dut zure bizitza hondatzen jarraitu. Argi geratu da Sama sentimendu hori, ez da? Bai, Sama, imaginatu ez, bere eriotza ere, Zamaz, ez, beteta juntzala. Orduan, ze simbolikoa, nola sentitzen zen bera eta nola juntzan, ez? Orduan, esan duguna, ikusi hirugarren erpin honek zenbatenainoko pixua daukan, ez? Askotan irudikatzen dute, ez? Gorputzean zerbait jarri izango baligute bezala eta ezin dezuna ibili, hoxe da, Hoxe da, ez da fisikoki ikusten, baina dago, dago. Eta pentsatu laugarren bat dagola. Eta laugarren honek, badaukala ikaragarrizko mina ere da, norberak irekiko etxaitasun hori. Osea, ja, ez dugu behar kanpoan etxaia izatea, baizik eta guk barnean daukagula. Eta hortarako, Kurt Cobainen hitzak entzungo ditugu. Nirvanako abeslaria 27 urterekin bere buruaz beste egin aurretik, idatzitako guturanen zatia duzue. Erabat errudun sentitzen naiz. Ezin dut jasan, gure alaba Francis, ni bilakatu naizen bezalako rockera ilun, miserable eta auto-ondatzaile bihurtzea. Dena daukat, eta jabetzen naiz. Baina 7 urte nituenetik, jendeari gorrotoa diot oroar. Eskerrak eman nahi dizkizuet guztioi, nire barren ustelen ondotik, zuen gutunengatik eta urte hauetan erakutsitako interesagatik. Baina izaki hauskor eta lunatikoa naiz. Amaitu zait pasioa. Nola gelditzen den gorputza hau entzutean, Telmo? Eta begira zer esaten du momentu batean berak, 7 urtetatik gorroto nutuenez pertsonak, zagertatuko zen 7 urteetatikan gorroto hori, ez? Lekutxo bat izan balu edo legitimizazioa izan balu. Ziurrenik bestelako erantzun bat izango lukela, nire irudipean bentsat. Tira, ja, gaia konkatuta, sakonduta, eta hainbat testigantzat joratu ondoren guazen, beste benetako testigantza bat entzutera, baina oraingo honetan nerabe baten bizipenetik. Testigantza. Une hoietan pentsamendu txarrak etortzen zaizkit burura. Frustrazio handia, amurrua, tristura. Jendea gogaitzen dudala sentitzen dut. Denek gorroto nautela. Berriro ere hemen ikusi dezakegu, Telmo, nola pentsamendu batzuei, emozio batzuei, nola fama txarra daukaten edo ja ez ditugun ikutzen, ez ditugu ikusi nahi, nola kusaten zaigun laguntza eskatzea horiek kudeatzeko, eta berriro ere sentsazio hori molestia bat naizela edo zama naizela hau sentitu edo pentsatzagatik, non eta oso humanoa izan. Era bat, Maitane, jarraitu ezagun testigantzarekin. 2 modutara lesionatzen dut neure burua. Ebakiak eta ukabilkadak. Ebakiak tristeago nagoenean egiten ditut. Ukabilkadak berriz amorratuta nagoenean. Gero oso errudun sentitzen naiz. Beti errudun. Ez dago hortik irteteko modurik. Ebakiek ez didate minik ere ematen. Nola nahi ere, momentuan zama arindu bai, baina gero asko zukerragoa da. Entzun berri dugu nola metodo antxolitiko gisa jarduten duten autolesio hauek eta hauen zergatia. Anestesiatu, Telmo, anestesiatu. Hutsaren urrengoa sentitzen naiz. Ez didate zer konpontzen. Berriro ere gaizki sentitzen naiz eta gainera zauriz beteta. Jendeari ere min egiten diot. Eta inoiz amaitzen ez den gurpila da. Beti modu negatiboan pentsatzen dut. Beti ikusten dut edalontzia erdi hutsik. Konturatzen zate ze etxipen, sentsazio, sentipen, bizimena duen pertsona honek, ez errez egitearena ezin duela edo irterarik ez dagoela.
etxipen sentimendu lazgarria. Sare sozialek ez didate batere lagundu. Inoiz, nire gorputzaren eta aurpegiaren argazkiaren bat igo izan dut. Politago sentitzeko. Kritika eta iruzkin positibo mordoa jasota ere, iruzkin negatibo bakarra horrek txikitu egiten nau. Gaizki nagoenean, bideo tristeak ikusten ditut. Orduak eta orduak pasa ditzaket horretan. Hainbat bideotan jendeak esan egiten du. Uda honetan ez zingo dutela baino jantzirik jarri ebakiengatik. Hemen argi eta garbi ikusi dugu baita ere, sare sozial hauek lagundu baino kalte handiagoa egiten dutela, ez? Sentimendu guzti hoietan murgilduz. Zurrunbiloan barrena. Denak gainezka egiten didan une horretan nagoenean bizitzan zehar gertatutako negatibotasun guztia datorkit burura. Eta amorrazio handiagoarekin noa neure buruaren kontra. Txikitatik ezin izan diot neure buruari barkatu. Hemen ikusi ezakegu nola bizitzan gauzak ez diren pasatzen, denbora pasatzen alako. Iraganak izan dezaken pixua gure bizitzatan, benetan pasa edo gestionatu ez bali madegu. Zen beharrezkoa den aulantzea. Hanka utziz gero, eskaiola jarri eta sendatu egiten da. Nik sentitzen dudan min emozionala ikaragarria da. Izan daiteken minik txarrena, utzik sentitzen baitzara. Oraintxe bertan gustura utziko nioke sentitzeari. Horixe litzateke errazena. Hemen ez egotea, ez sufritzea, emozio horiek ez sentitzea. Neure burua zauritzen ari naizela sarritan pentsatzu izan dut. Neure buruaz beste egiten. Saiatu ere, egin izan naiz, baina ez dut lortu. Ez naiz horretarako gai izan. Horrekin ere, zigortzen dut neure burua. Ez bai naiz horretarako ere gauza. Hemen, testigantza honetan ere berriro ere ez, etxetasun, zama, zigorra hitza esaten du ez, bere barnean ze zigor, ze min dagoen, eta hau entzun ondoren nola ez ulertu kanpotik, barruan hainbeste min jasaten ari den pertsona bati. Ezer gutxi gehitzeko, hemen duguna argita garbi da emozioak hitz bihurtutako testigantza bat. Vitamina dosia. Bueno, bagatoz vitamina dosiak jorratzera, hailen aipatu dugu ez, gai potoloa dugula mai gainean eta datuek ala erakusten dute. Euskal Herrian, heriotza kausan nagusia gure gazteen artean suizidioa da. Kausa ez naturalen artean eta naturalen artean bigarrena tumoren atzetik. 15 eta 29 urte bitarteko etaz ari gara. Behiratu ze datuak, garrantzitsu hau jakitea, bere garrantzia emateko. Eta ikusteko zergatik ematen da hau, bi bidetatik etorri daiteke, eta bat, askotan guk zuzen kilotzen degula osasun mentalarekin, baina kontutan hartu behar dugu, badagola beste bat, eta justo nerabeengan gehien ematen dana, eta da, jasotzen dituzten bai ziberako osoa, bulina, bai indarkeriarekin zerikusia daukatena. Orduan ez beti lotu bakarrik osasun mentalarekin, baizik eta indarkeriarekin zerikusia duena. Bai, jakin dezazuen, Anar Fundazioaren arabera, osasun mentalarekiko lotutako suizidio saiakerak 27,6 inguruan kokatzen dute, eta indarkeria aldiz 60,9. Eta guzti honetan, guazen jorratzera, pixate kauzak edo pildora hauek ez, eta horretan nola ez, jarri behar dugu ardatza, gaur egun sakelakoaren inguruan ematen den erabilerari ez, ze sare sozial hauek zuzeneko eragina dute, bi kauza nagusi hauetan. Alde batetik, aski demostratutak elitu dela, osasun mental arazoak sustatzen laguntzen dutela, eta bestetik, indarkeria honen atzean dagoen kauza nagusitako baten bihurtu direla, adibidez, ziberjazarpena. Eta zuzeneko eragina du. Baina kontuz, zeharkako eragin bat ere badu. Moek jarritako lau mugarrietan eragin zuzena duelako lau mugarri suizidio prebentziorako, ez da maitan, Eta lehengoa pentsatu dela, metodo hilgarrien sarbidea bertan izaten dute. Askotan esaten diete ze medikazio erabili behar duten, autolesio bat izateko, edo suizidio bat izateko, nola, nun, ez ikuste kontuz, hori sareetan zeharka hor dabielako. Asko psikologo kliniko asko esan digute orain dela 12 bat urte, sakelekorik etzegonean, baleraniaz sobredosi batekin etortzen ziren gaur egun, esan dezun bezala ez,
metodo hilgarrien ezagutza eta sarbide asko zere gertua Eta dute. sareetan dute. Alaxe da, Etxeetan, alaxe da. eskaleetan, sareetan daukate. Eta ez dago mugarik. Eta horrekin batera, bigarrengo mugarri hori izango litzateke, komunikazio arduratsua, ez? Efekto weather hori ekidin beharra. Ze kontuz, jakin badakigu, ez? Suizidio bat ematen denean, nolabaiteko kutsakortasun efektu hori ematen dela, ez? Eta beste pertsona batzuk hortan pentsatzera bideratzen duela. Ez bada modu pedagogiko baten ematen mezu hori, ez? Alegia, mezu alarazten badugu ondorengo modura, zaguntzateke pertsona honek bere buraz beste egin du bullyinga jasaten zuelako. Kontuz horrekin. Ze bullyinga jasaten duen pertsona batek ikusi dezake suizidioa irtenbide bezala. Baina begira ze mezu desberdina den ondorengoa. Bere buraz beste, ez? Egin du pertsona honek, eta hori ekiditeko zenbaki hau duzu. Ze mezu ematen ari zara, ez? Irtenbidea dagoela, eta suizidioa inoiz ez dela irtenbidea. Alegia, hor kontu handiak inibili berga. Eta hoxe da, sare sozialetan eta interneten, eta smartphoneen erabilera guztiar honek, hain zuzen egiten ez duena, justu kontrakoa. Bitu Kurkobainen hitza jarri ditugu, eta berak bure buruaz beste egin zuenean, egon zan efekto kontagio hori, ez? Noski. Orduan, kontuz, ze horre, ez? Komunikabideak, edo nola esaten dugun, zer ikusia handia dauka. Eta hori, kontrola ezina da, sare sozialetan, ez da. Eta hirugarrena bezala gero da sujetuan trebetasunak, emanez guk askotasen dugun gaitasun guzti horiek, gaitasun ez bete behar ditugu pertsonak. Esan dugu ez, arkitektura sozial aldatu ezin denean, kanpoko egoera batzuk aldatu ezin dienean, trebetasun batzuk ematen bali madizkiogun norbanakoari oso desberdina izan daiteke erantzuna. Erabat. Askotan mugikorra hartzen dugu gure emozioak anestesiatzeko, legitimatu beharrean, ez da. Eta azkenik, laugarrengo mugarri izango litzateke, garaiz identifikatzea. Alegia, horrelako sentimendua, pentsamendua ditugunean, pertsona bat, profesional bat, topatzea hau bideratzeko. Eta gertatzen ari dena da, eta zoritxarrez gure txikien artean, pertsona bat, edo profesional bat aurkitu beharrean, mugikorran topatzea babes hori, eta hor bilatu nahi izatea, babesgune hori, ez da irtenbide hori, eta zoritxarrez, justu aurkakoa gertatzen da. Topatzen dute beraien egoera antzekoetan dauden pertsonak. Eta horrek egiten duena da, berrelikatze kate tamalgarri eta zitala, ez? Eta ondorioz, laguntza eskatzea atzeratzen da. Eta atzeratzen den neurrian, ondorioak latzagoak dira. Ondorioz, hor dugu faktore garrantzitsu bat, ez da? Eta hori gutxi balitz, badago beste vitamina dosi bat eman nahi duguna jendeare konturatzeko ze badaude mitoak, eta hor badago bat, Telmo. Ez, datu batzu baditugu orain jendeak ulertzeko benetan zifrak nolakoak dira. Espainiar estatuan 2022an 4.087 pertsona hiltzian. Bere buruaz beste. Beste hitz batzutan esan da, eguneko 11 pertsona. Eta ez dira datuak, ez dira zenbakia baizik eta pertsonak. Eta pixkat fintzen bali badegu, konturatuko gara nolabait, gutxora bera, zenbaki borobietan, 3.000 gizonezko eta 1.000 emakumezko direla. Datu hauen atzean dauden pertsonak. Eta horrelako aldea egonda, emakumezkoek askoz ere gehiagotan eskatu dute laguntza, gizonezkoekin alderatuta. Hemen ikusten oraindikan nola laguntza eskatzeko daukagun edo gizonezkoei ze oztopo oraindikan barnean gizarteak utzi duna, ez ahuldadearekin zer ikusia ematen duna duena. Eta ez daukana, baina egia da horrelako egoeratan, irtenbide modua gehiago ikusten duna gizon batek emakumezko batek beste irtenbide batzuk aurkitzen ditulako tartean. Halaxe da, beraz txiki-txikitatik, gure txikiak ezitu behar ditugu bi eremutan, alde batetik, beraien emozioak helarazten, eta aldundu horretan, ez du zertan zer modu zauden galderari beti ondo erantzun behar, ez da? Eta era berean, saiatu behar gara, gai izatea pertsona guzti hauek identifikatzeko pertsona baten beharra. Eta ondorioz gero bideratzeko, ez? Nolabait, irrati analogiko bat bezala ez? Bere sintonian jarri eta emozionalki konektatzeko. Eta hor da galdu dugun askotan gaur egunez, konexio horretan. Gatekeeper izena du literatura inglesean, eta beharrezkoa ditugu horrelako pertsonak zenbat eta gehiago izatea gurekin. Eta amaitzen joateko, uste dut ari galela esaten laguntza eskatu behar dugula, ez? Laguntza eskatu, sentimenduak legitimatu, baina hortarako zeu behar dugu maitane, entzute aktibo bat, ez? Ikaragarri, entzute aktiboa. Eta gero, azkeneko dosi bezala bizitzarekin konektatzeko, berriro ere gehien maite dugun hori egin, ez dia kapritxoa, gustatzen zaigunarekin, kirola, elikadura bat, inguruaren garrantzia, pertsona, maite gaituzten pertsonez inguratzea, eta benetan,
gure bizitzan daukagun helburu bakarra bizitzea dela. Ez dela ez ikasle ona izatea, seme ona izatea, ez ezer ona edo txarra izatea, bizitzea, ez? Eta bizitzak duen balio guzti hori barneratzea. Hori, bidelaguntza hori eman, entzut aktibo hori eman, eta motivazio intrintxeko horiek bilatu, eta bilatzen lagundu behar dio gure txikiei, eta begira, nola diren gauzak, liburu hau, idazterakoan, elkartuko gara nerabe askorekin, baita psikologo psikiatra askorekin. Begira zemezu utzi diguten nerabe guzti hauek. Gu baino zaharragoak zaretenez, sinestarazten diguzue gure arazoak ez direla zuenak bezain larriak, baina 12 eta 18 urte bitarteko pertsona batentzat, zuentzat txorakeria dena bizitza kosta dakioke. Gazteagoak izateagatik legitimitatea kentzen diezue gure sentimenduei, entzunak eta ulertuak izan behar dugu, eta ez epaituak. Nik uste argi eta garbi utzi dutela zer bilatzen ari diren, ez da? Hoixe da, ez dago ezer gehiago esateko, Telmo. Onaino iritsita, bai, nik uste dut gure nerabeak berain isiltasunetik oiuka ari direla laguntza eskatzen. Entzun eta erantzun diezaiogun neraben garrasiari. Elkarrekin lortuko dugu. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. On Time ekoizpena.